Ondareen kontrol egokia lortu nahi du Bizkaiko Foru Aldundiak, ondare hauek tarteko sozietateetan ez ezkutatzeko eta honela zergarik ez ordaintzeko. Ingeniaritza finantzieroa deritzona galarazi nahi du Bizkaiko Aldundiak. Hau da ondarearen gaineko zerga berrituaren helburuetako bat. Gure proiektuaren oinarrizko premisa da gehien duenak gehiago ordain dezala. Bizkaiko ondarearen gaineko zerga berritu hau Gipuzkoako aberastasun handien gainekoarekin alderatu du Jose Luis Bilbaok. En Gipuzkoa el que más tiene paga el 1% y en Bizkaia esperemos que el que más tiene, la gran fortuna de verdad, pues tenga que pagar el 2%. Bizkaiko ondarearen gaineko zerga Gipuzkoakoa baino aurrerakoiagoa eta teknikoki hobea dela dio aldun nagusiak. Horregatik, gauzatxo bat eskatzen dautxego, hau da, euren proiektua geratzea eta gurea hartzea eta gure proiektuagaz nik uste dut ondareari buruzko zerga on bat egin ahal dugu leku guztietan. Datorren urtean, 7.500 bizkaitarrek, 800.000 eurotik gorako ondasunak dituzten bizkaitarrek ordainduko dute zerga hau. Honela, 75 milioi euro biltzeko asmoa du Foru Aldundiak, iaz baino 20 milioi gehiago. Hala ere, Jose Luis Bilbaoko hartarazi du ondarearen gaineko zergaren aldaketa honek ez duela konponduko Foru Aldundiaren diruzuloa.